Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, selektibitatearen integralaren blokea ikusiko dugu. Bloke honetan, beti sartzen da azalera bat, alde batetik, eta beste aldetik, integrala ebazteko, edo arrazionala edo zatika, edo biak batzutan. Orduan guk, gaur, azalera bat egingo dugu. ko ohiko A-lau egingo dugu. I berdin iza berbi zati lau, I berdin lau iza berbi, eta I berdin lau funtzioak irudikatu behar ditugu, eta gero, lehenengo kuadrantean eratzen duten esparruaren azalera kalkulatu behar dugu. Irudikatzeko, I berdin lau zuzen horizontala da, gero kalkulatuko dugu ebaki puntu hau, lehenengo biekin, horretarako sistema egingo dugu, berdintze metodoa, iza berbi zati lau, berdin lau, iza berbi, geratzen da iza berlau, berdin 16, hau da, bi, lehenengo kuadrantean, bi izango da ebaki puntua. Kalkulatzen dugu I edo hemen, eta geratzen da berdina bat. Puntu hau da. Gero, kalkulatuko dugu, zer gertatzen den I berdin lau denean. I berdin lau izateko bigarrenekin, honekin, izan behar da bat, lau, zati bat, lau delako. Eta hemen, izan behar da bi. Baina hori, berdin zaigu. Zati, kasu honetan, puntu hau kanpoan dagoelako. Orduan, azalera bi hauek kalkulatu behar ditugu. Kontu zibili, hemen bi funtzioak dira I berdin lau goikoan eta iza berbi zati lau behean. Eta A berbian goitik lau zati iza berbi dago eta behean berriro iza berbi zati lau. Orduan, azalera kalkulatzeko integralak egin behar ditugu. Zerotik batetara, goitik doa lau, eta behetik minus iza berbi zati lau. Integral hau egin behar dugu, lehenengo azalera kalkulatzeko. Bigarren azalera kalkulatzeko, egin behar duguna da, integrala batetik bira, ebaki puntutik ebaki puntura, batetik bira, goitik orain doa lau zati iza berbi, eta behetik berriro iza berbi zati lau. Integral hauek kalkulatuko ditugu, batuko dugu, eta azalera guztira aterako da. Integrala egiteko, lau iza minus, gogoratu, n-gehi bat, zati n-gehi bat, iza beriru, zati iru, bider lau 12, zerotik batera. Orain sartuko dugu bat, lau, minus 12 bat, eta 0, baina 0rekin ematen da 0. Orduan, lehenengo azalera, izango da, hau bider 12, 48, ken bat, zati 12, hau da, 47, 12ren unitate karratua. Hemendik egingo dugu gauza bera. Baina hau egiteko, gogoratu, lau, kanpoan jarri aldugula, eta hau, kokatuko dugu horrela. Eta orain, n-gehi bat izango da minus bat, zati minus bat. Eta horregatik geratzen da minus lau zati iza. Hori izango da bere integrala. Minus, hau eginda daukagu, iza beriru, zati 12, batetik bira. Orain, bi sartu behar dugu, minus lau zati bi, minus bi, bi beriru zortzi, minus zortzi zati 12, gero simplifikatuko dugu, eta orain, minus eta bat sartu behar dugu. Minus lau eta minus 12ren bat. Hau, egin ondoren, minus bi, minus zortzi 12ren, utziko dugu horrela, gero hemen 12ren bat dago, plus lau, gehi 12ren bat,
Hau da bi, hogeita lau, hau gehiago, bi, hogeita lau, amabiren, eta hemen minus hortzi gehi bat, minus zazpi. Guztira, amazazpi, amabiren, unitate karratua. Hau da, bigarren azalera. Gehi lehenengoa, guztira. Abat, gehiabi, guztira. Hau da, berrogeita zazpi, gehi amazazpi, amabiren. Hau da, berrogeita hamar, hirurogeita lau. Zati amabi, simplifikatuko dugu. Zati lau, amazeiren, unitate karratua. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta Bogorrian jarraitu jakindun.